Zuela hor sare bat, Bildu bezala, dauka- zenbait taldekin, edo hori nola geratu Ni da daukadan harremana hori? sensazioa da, hainbat talderen arteko harremana ez dela utzi, baina ez dela sarerik egon. Ez dela benetan zentzura mozioa babestu genuen taldeon sarerik egon. Eta ez duelako nahi izan alderdi sozialistak. Berak nahi izan duelako guk babesa ematea bai, baina nolabaitera adieraziz gure babesa bilatu gabe ari zela. Eta beraz, berak edozer eginda ere besteok arduraz jokatuko genuela eta ardura horren ondorioz berak nahi zuen hori egingo genuela. Eta hori ere uste dute ez dela positiboa. Norbaitek nahi duenean babes jakin batzuekin aritu, babes horiek bilatu egin behar ditu, landu egin behar ditu, zaindu egin behar ditu eta hartu eman bat izan behar du eta alderdi sozialistak ez du hori egin. Baina aldi berean uste dut oso ondo pentsatu beharko duela, bai berak eta bai beste edozeinek, zer egin nahi duen aurrerantzean. Ze garbi dago lurralde egiturari dagokion auzian inolako soluziorik gabe, izan soluzio ona edo izan erdipurdikoa edo izan trampa ahalegin bat zerbait mahai gainean jarri beharko dutela, ezin duela luzaroan gai honek horrela enkistatua jarraitu eta beraz zerbait egin beharko dutela, baina onartu beharko dute nola egin nahi duten. Ezin da, politikan nik zerbait ikasi banuen lehen egunetik aspaldian, izan zen ezin dela mundu guztiarentzat egin, ezin dela mundu guztia atsegin eta zure alde egon, eta beraz hautatu behar duzula zeintzuk diren zure lehentasunak, eta lehentasun horietarako zeintzuk diren zure bidai lagunak. Eta uste dut alderdi sozialistak aukerak eta hori egin behar duela. Ze gaur da Espainiaren batasuna eta 155 eta bihar izan nahi du PP eta Ciudadanos esten beste zerbait. Eta bi gauzak aldi berean oso nekeza da. Eta etorkizunera begira nola ikusten duzu, hemen barruko giroa, nola aurre ikusten duzu? Nik egia esan gehiengo oso garbiak ez badaude ez nuke deskartatuko behin gertatu zena gertatzea, hauteskundeak errepikatzea. Ikusten ditut gehiengoak oso zailak, ikusten dut ja legislatura lasaiak urtekoak agortu zirela, bukatu zirela, askoz ere zatikatuagoa dagoen parlamentu batera goazela, eta ikusten dut legislatura bat zarata handituko dena, oso eskubituko dena, eskubira erabat egingo duena, muturra iristeak ekarreko duelako beste guztien posizioak ere eskubi aldera egitea, eta uste dut hori oso txarra dela politikarentzat. Vale.